Eta literaturako ikasleok poesia batzuk errezetatuko ditugu musikaren laguntzaz. Zer sortu zen lehenengoz, poesia edo musika? Biak gizakiok dugun adierazteko beharraren ondorioa dira. Beraz, poesiaren musika edo musikaren poesiaz hitz egin dezagun. Gure bizitza zoa etxera itzultzeko ahalegina omen da. Etxera, gure arimara. Ulisesek Odisea pasatu ondoren, bere aitak amaitera bueltatu zen 90 urtez geroztik. Lehenengo mailako ikasleak Eskarbufer joko dute. Goizarik eta Laurak Kabafesen poema famatua errezitatzen duten bitartean. Itakara itzultzeko bidaian abiatzen zarenean, egizu otoitz bidea luze izan dadin. Menturez betea, ezagutzez betea. Egizu otoitz bidea luze izan dadin. Anitzu dagoiz izan dadin. Zeinetan plazerrez eta zoriontasunez, helduko baitzara aldez aurretik amesturiko portuetara. Geldi zaitez merkatu feniziarretan. Hiri egipziar askotara joan zaitez. Ikasteko eta ikasteko dakitenengandik. Zeure gogoan izan ezazu itaka beti. Horrainoko etorrera da zure gogoa. Ez zaitez presaka itzuli. Hobe da anitz urtez irautean. Eta behin zaharturik jada irlara heltzean. Bideian irabazetako guztiarekin aberatz. Itakak bidaia eder bat eman zizun, baina ez daukalez besterik zuri emateko. Eta pobre aurkitzen baduzu, itakak ezin duen engainatu. Bilakatu zaren jakintzoa, hainbeste esperientziarekin, ulertu dezakezu itakak zer esan nahi duen. Greziaren garaitik erromataren garaira goaz. Joseba bikoiztu du Poetaren Klub pelikularen parte ezaguna. Gero, Aizak Horazioren Carpe Diem olerkia errezitatuko du. Pianoan, Janire Bera konposatutako musikari. Irakur ezazu poemaren lehenengo estrofa, mesedez. Virginiek enbuera aprobetxa esaten, bai hori da. Egokia, ez da? Ikar itxasu ez lorepegiak aldu zuen bitartea. Pasatako denbora korrainik egan egiten du. Eta gorre irribarra egiten dolore berberak bi ageiren dugu. Ikasko pixama. Ikar itxasu ez lorepegiak aldu zuen bitartea. Latiniko terminoa sentimendu horretan carpe diem da. Nor da pizer esan nahi duen. Carpe diem egun aprobetxatu esan nahi du. Oso ondo jauna, mi, beste abizen berezik. Egun aprobetxatu. Elkar itxasun ez lorepegiak aldu zuen bitartea. Zerbetik lerroriek, pariniketan zegoelako, ez, baina eskerrik asko parte atxagatik. Zizaren txako janari esan pareneko. Zinistu edo ez, ikasten honetak gauden bakoitzak egunen batean arnaz egitare utziko dio. Ostu eta hil egin da. Gustatuko litzaidake onarte horren, eta iraganeko autoiak aztertze. Askotaren bilizarete ira horrean, baina sotu uste betan ikusi dituzu. Era zuetikoan desberdina, edo bai. Hilo raskera berdina, hormonas beterik zuet bezala. Garaite zina, zuet sentitzen zaiten bezala. Mundua bere eskola zen. Haik uste zuten gauza dinetarako zeudera bideratuak, zuet bezala. Berando bi izan arte itxaron zuen haien bizitzarekin gai ziren zertxo baita ditu. Izan ere ikusten duzuen bezala, mutila bukoaren arrautzatik.
Ez zaitez, Jainkoek ezarritako etorkizuna asmatzen ahalegin du. Ez duzu ezer igarriko. Ez denbora galdu orakulua kontsultatzen. Ez zaitez inozoa izan. Edan ezazu zure ardoa, eta molda ezazu esperantza luzea zeure bizitzaren espazio laburrera. Denbora iez doa, mintzo garen artean. Bizi ezazu gaurko eguna, harrapa ezazu, eta ez zaitez balizko geroaz, fida. Orain, erdiarora eramango gaitu Andreak Danteren komedia jainkotarraren zati bat aurkeztuz. Pasartean, Dantek infernuko zirkuluetan zehar ibili ondoren, paradisoan agurtzen du Virgilio eta bere Beatriz maitea ikusten du. Musikan, Handeleren latziatzi opanga musika ezaguna. Sortzen denean, guztiz arrozatutako ekialdeko zatia. Gainerako zerua, lasaitasun eder batez apainduta, eta sortzen ari den eguzkiaren aurpegia, itzalez estalita. Era berean, aingeru baten eskuetatik, irteten zen norezko odei baten bidez, eta bere inguruan, bizidon zugarra kolorez jantzita. Nire espiritua, zuela denbora asko ezela garaitua izan. Nire presentzia beldurrez dardarka. Nire berriek ezagutu gabe. Sentitu zueleen aldiko maitasunaren botere handia. Batek amaren gana korrika egiten duen errespetu berdinarekin. Virgilio hori esateko. Ez da nire gorputzean geratu. Ez da dantarka egiten duen ogon tanta bat ere ez. Irantzinako zugarraren markak ezagutzen ditu. Baina Virgilio joan zen. Virgilio aita gozoena. Virgilio, harengatik bidalita izan zela nire salvaziorako. Ez da lehenatiko amak galdu zuen guztia. Gelditu zuen nire masaila. Tristezia murgiltzea. Erdiaro atzea gutxiz errenazimendura. Literaturak eman duen idazle handienaren eskutik errenazimendua ezagutuko dugu. William Shakespeare. Hamleten bakarrizketa famatuaren zati bat aurkeztuko dugu Inesek. Izan, ala ez izan. Bueno, zuek nola ikusten duzue bizitza?
Itxaso bar eta urdin batean murgiltzea duzue gustuko? Ala itxaso gris nahasi bateren batei aurre egitea gustatzen zaizue? Lo egitea? Agian ametxe egitea? Ez da harritu erantzunik ez duzue topatzen galdera honi. Shakespearen Hamletek berak zalantza horrekin geratu baizean duela mende asko. Bueno, orain, testu honen zati bat aurkeztuko dizu. Izan ala ez izan, horra auzia. Ea hobe zaigun, fortuna gaitzaren harri eta bizikadan pairatzea, edo nahi gabe itxaso bati aurre egitea, hiltzea, lo egitea. Eta horrela, bihotzak dakartzan ezbeharrak amaitzea. Agian, amets egitea, baina eriotza atzeragarri zaigu. Nork jasango lituzke munduaren kolpeak, zapaltzailearen maltsukeria, maitasun gaitzetziaren pena. Bertan, kintzo labankara batez, soil bukatua izango banu bere bizitza. Nork eramango lituzke zamak bizitza astun honetan. Eriotzak, bidaiaririk itzultzen ez den lurralde ezagun batera eramango ez bagintu. Erromantikoena John Keats poeta ingelesa dugu. Fanny bere maitean idatzitako gutunak ospetsuak izan ziren. Keats oso gazte zen tuberkulosiak jota. Poema honetan bere heriotza aurre ikusi zuen. Moon River musika ezaguna joko dute gure. When I have fears that I may cease to be, before my pen has claimed my teeming brain, before high-piled books in charactery hold like rich runners the full refrain, when I behold upon the night's their face huge cloudy signposts of high romance, and think that I might never live to trace their shadows with the magic hand of chance, and when I feel, fair creature of an hour, that I shall never look upon thee more, never have release in the fairy power of an infecting love. Then, on the shore of the wild world, I stand alone and think, to love and fame, to nothingness to sink. Izaten euskari beldu diodanean, nire lumak, nire buru bete haustu baino lehen, liburuek, biltegian ritualeak bezala nire pentsamenduak gorde baino lehen, ikusten ditudanean, gauaren musu izartzoan, maitasun handi baten zahantzun hasia, eta pentsatzen dudanean, maite horren itzalak, zoriaren esku magikoaz ez ditudala marraztuko, eta sentitzen dudanean, ordu beteko izak izarmangarri, ezin izango zaitudala pentsatu, ezin izango dudala inoiz maitasun zoroa gozatu. bakarrik, eta pentsatzen geratzen naiz, mundu zabaleko bazter honetan, maitasun eta lorea ezer esan ondoratu arte. Jokonda Beli Nikaraguako idazleak esaten duenez, zahartu arren ez dugu gure rebeldia galdu behar. Hona hemen, goizan eta neuk, desafio a la vejez poemarekin. Musika Forest Town.
Cuando yo llegue a vieja, si es que llego, y me mire al espejo, y me cuente las arrugas, con la delicada orografía de mi extendida piel. Cuando pueda contar las marcas que han dejado las lágrimas y las preocupaciones, y ya mi cuerpo responda despacio a mis deseos, cuando vea mi vida envuelta en velas azules, en profundas ojeras, y suelte mi blanca cabellera para dormirme temprano, como corresponde, cuando vengan los niños a sentarse sobre mis rodillas, enmohecidas por el paso de tantos inviernos, Sé que todavía mi corazón estará rebelde, tic-taqueando, y las dudas y los anchos horizontes también saludarán mis mañanas. Zuek esaten zuen bizitza bonboi kutxa bat dela. Inoiz ez dakizu ze sortatuko zaizu. Eta guk bonboi kutxa